parandakitik iskin orduan. Orduan gehiago igual. Igual asteroa fai bat igual iteginen. Bertako jendiakin netzako beste alizinte bazin arraunak. Media igual 23-24 urte matuen trainerok. Toen ikustegi 46 eta 47, joegatzen hau pixka. Gehiago irabazten ipaino eta gehiago tira berdek. Orduan hori zuan problema. Orduan jendia jutu gan arraunea, bueno, afizio gatikan eta deportiteko. Abantari. Bizitzaren norabideak markatzen ditu sarri arraunak, Luis Mari Olasagasti, Luxiaren kasua da horixe. Orion hazi eta ezia, Zumaian errotu zen, 80. hamarkadatik aurrera, eta orduz geroztik herrian erabate murgilduta dago. Asko eman dio, elkarteari ere, Telmo Deun historikoaren gidari izan baitzen 30 urtez, eta marka handien artean, haren eskutik lortu zituzten, gizonezkoen bi kontxako banderak. Luis Mari Olasagasti, Luxia, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, arraun munduan ez duzu aurkezpenik behar, baina gaur egun ze hartu eman duzu garraunarekin? Gaur, estropa ikusta eta jutenok, baina, bueno, bestela implikatu duten itxok estan. Ez direktiban, da ez entrenadore bezala, eta doitan hautziten itxok. Baina, bueno, lehengon paurak esan txitxian, buelta bat agarringo aldun da, oain sortziot, ez da nixo bat ez da sortziotari, eta buelta dinimerko jat. Egon nintzen begira, pixka bat zure ibilbideari, noski ibilbide luzea oparoa duzu. Gaur egun ere esan duzu, Mikel Portularrume paorrak dei bat edo beste egina dizula, esan behar nizunea aholkurik eskatzen dizuten, baina bistakoa da baietz. Bueno, bai, beti zehose galdetze jaik, baina ez gehiagi. Ni uste dut bakoitzagia bere ideakin dabiltzala, eta, bueno, ondo irutzea gaine aldatzia, baina, bueno, galdera batzuk egite iskiek, eta lehenko noixe paorrak esan txen, bueno, egun baten fuera ordan etoruen nula. Eta kontzentratu nitxion, fuera orda ondixan bera berko zula, bitxoak ondixan eginela, baina, bueno, buelta atingo ziot. 3 hamarkada egintzen dituen Zumaian, Zumaiaren klubean esango dugu, baina hasi zenuen zure arraun ibilbidea, nondik nola murgildu zinen zu arraunean? Arraunen, mobilen ibili ginen kadetetan, juveniletan ebai estropa batzuk, eta gehoia seniora joan itzanen, 18 urtekin, hori joan revoluzio desenti izan nuan, 72 gana mairua, eta orduan, bueno, gazte mordoska bazartu ginen, da ondo atereguan zea epokaua. Zuzinen etxean lehen da biziko arraunean, edo aurrez bazenituen arraunaren ingurukoak? Aita pixkat ibilitea, oso bat are bai, oso bat Miguel da arraunen ibilitako dituan, traineron, baina bestela etxeko gure familien nire aurrenikoa. Gazterik, hasi zinen zu tostartean, trainerutan esan dugu, Orion aldaketa bat izan zen, garaia karrapatu zintuelako tartean. Eskola bat izan altzen trainerua zuretzat? Eskola bat. Etzeki, ni aurretik gu arraunen ibiltze genuen, herri bastaren jaio genuen, da beti arraunen bai arrantza, bai bateletan, bai zen ibiltze genuen, ez? Baina, bueno, geho, karo, mobila, orduan hori jo bastante purintxitxo mobila, eta mobilen ibili genuen, eta orduan traineroko bide hori. Eta, bueno, 18 urtekin, trainero jutia orduan izan nuen, netzako satisfazio jondi bat, ez? Oso gaztia, eta jendearen tartenan ikustia, kriston, ze emozio mitza ditezen. Zeu 70. hamarkadan aritu zinen, Orioko traineruan 73, 79 bitarte horretan okerrezpaldima naiz, elkartea sortu berri zegoen juridikoki, Orion esan gabe doa arraunak tradizio handia duela, baina juridikoki orduan sortu zen, elkartea garaipen sonatu asko ere, etorri ziren 70. hamarkada horretan, herrian gaztearke nola bizi zuen hori? Ni hori joan bertan eninun asko biltzen, Ni orduoko lanen Donostin azitean itxion, karnizero bezala izebakin da, eta eninun hori joan bertan asko biltzen, baina, bueno, orduan herri mailean, uste jatu hain baino ambiente hobia izetezala. Herriko jende gehiore bai arraunen, bertako jendia, kuenkak izeteituan, eta orduan bertako jendiakin, netzako beste alizinte bazin arraunak. Tartean garaipen sonatu esan du irabazi edo lortu zenituztela, 3 Espainiako txapelketa, 2 kontxako bandera ere bai, garaipen handiak dira, sonatua dira. Bai, gutzako orduan bai mintzatez, edade hortan hor, 73 eskinin irabazi,
estropa gehienak irabazi nizkin da, kontxa eskini irabazi, eta bueno, arantzeua bizkat bagin itxakan, eta gero 74an damagosten ba irabazte konsegitu ginen, ez? Eta gero bankomobilene 73an Espainiako txapelketate ginean, eta handik aurreare temporada onak izan dituen, baina bueno, pixkatia beraka da intzin hori jogarrunak. Askotan esaten da, aulki mugikorra eta tostako arraunketa egiten duten, edo biak egiten dituzten arraunlariak, teknikoki eta oso landuak izaten direla, zeu ere ados altza du horrekin. Teknikoki baino gehiago, ustea fizikamente gehiago zala. Nik teknika arraunen mobilekoa eta trainerokoa bastante desberdina ikustizkit. Baina, bueno, orduan entrenadore ze etorri guane frantzesa eta entrenatzen ordu gehiore bai, seriek, pesak, ni uste dit orduan sartu zala, eta teknik aldetik eta preparazio aldetikan gehiago aldaketa gehiago izan zala arrauna baino. Pixkat izan zen, arraunaren iraultza fisikoa, esango dugu, revoluzio orduan etorri zen? Niko izango nik gehien bat. Bueno, 80. urtearekin batera amaitu zenuen Orioko bide hori, Zumaiara egin zenuen salto esango dugu, nola etorri zitzaizun zuri, Zumaiako aukera hori? Goire izan nuan, bate deitu jetxean, Titok deitu jetxean gainean, ekin hori jonarronen ibilitakoan, Tito Manzilak. Eta esan, pixka ber launtzea joan nahi zen. Eta, bueno, joan ginen launtzea, eta beste 30 urte bertan egin izkien, ez? Nik uste eta ziera oso hona izan zala, aurreneko urten bertan 81 estropa batzuk irabazi egin izkin, kontxan bigarren eginen, irabazteko estropa egin, baino bigarren eginen, eta gero handikan aurreare urte honak etorri dituen, da orduan izan nuan epoka bat, urtea itan ondo eta segitzeko gua. Eta gero txarrak etorri zen egoen gaizki daunez inutzuko zio eta berriz segi, ez? Baina, bueno, uste bili dago Zumaian. Gustura aritu zara Zumaian, emaitza honak ere lortu zen dituzten, zeuk esan duzu, kasik lehen da biziko urtetik, ze zu ailegatu zinen Zumaira, entrenatzaile postu hartu zenuen, eta oso gaztea zinen. Esan edute, hori nola bizi zenuen zuk? Ze gaur ongo behiratik behintzat, orduan zuke 20 urte gutxi zenituen, eta hori kasik gaur egun ez da ikusten. Bai, hori, askotan, oin komentatzen janik, nik honitzen Zumaia oindik 27 urte nitxuzken. Eta 27 urtekin beste 8-10 temporada hori jonin da, ez? Bai. Eta orduan, Zumaia honitzenen gainean, ni baino zarroik inore zuen Zumaian, arraunen. Zarrena ni ninun, entan hori bezala, baino zarrena ni ninun. Ni baino zarroko baten entregatu gure, baino oso gutxi. Horre alde urtetik asko agemietu garrauna. Bai. Orduan, 23, 24 urteet, baina 27 eskio, bueno, ja, sartzen eidek, bentsatzen ginen. Eta bain berriz, ziero aldaduta ziok. Gaur egun ez dago, 30 urte zazpiko batez besteko adina duen trainerurik esango nuke, guztia 30 urtetik ondo gora joan da dira orain. Bai, jadek. Eta nahi ikuste eskituain argazkiak eta 32, 13, eta media igual 23, 24 urte matuen trainerok. Eta hori joko jendiak, gaina bertako jendia. Toa nik uste 46 eta 47, egatzen hau pixkat. Baude, bai. Bazaudek, eta bueno, eta errenditzeuenak, ez? Bali badaude, sentizaudek, ez? Baina, etzakia jende gaztiei, pixka gehiago eman berditzakela, o posible gehiago eman berra, nik uste badola oire. Kontua da, zeuk esan duzu, zeuk 27 urte, ailegatu zinenean, arrolari guztiek gazteagoak, orduan esaltzen festarik eta parrandarago aukerarik eta esaltzen izaten, edo nola sosegatzen zenituen zu gai guztiak? Nik uste du hemen johitu itezala. Bai? Bai, itegin izkin, Guk han, ni bilatu Zumaian izan nuan, kriston launtarte bat. Eta guk afaia igual asteroa afai bat igual iteginen. Igualdeko kosteliak animerdu, eta entrenamentu bukatu, eta izateituan, behan dozte ginen entrenamentu eta martatik igual da, kosteliak eta jandak, handik etxeat, baino, bai, parandakitik izkin ordune. Guain ingo eskitek eta ordune, bai. Ordun gehiago igual. Talde indartsua osatu zenuten alde batetik, Zumaiar batzu, bertan klubean juveniletatik, eta bentsatek gazte mailetatik igo zirenak, gero askotan nabarmendu dena, urolaldeko jende hori, pixkat errekan gorakoak etorri zirenak Zumaiara. Alde horretatik, halako nasketa bat egin behar izan zenuen zuk talde osatzeko garaian, era bateko arraunlariak, beste erako arraunlariak, elkartu zirenan? Bueno, arraunlari bertan, kuadrilla politxa ditxun orduan. Gaztetatik anazita, juveniletatik azitako batzuk behitzauden, eta bazitzauden hor 8 bat arraunlari bertakok ona ziranak, ondo arraunen ikasita zaudenak, eta arraunen aurretik ibiltze ziranak.
Eta gero etorrituan, Azpeiti aldetik, Errezil aldetik, Matximenta aldetikan, hor beste kuadrilla bat, sartuan, arrunen, etzaketienak, claro, bat etzaketienak. Eta garrune jare behituan. Eta nik usteit, oain, hoi ez taliten. Leheno arraunen urte bete ibili, eta temporada bukatze ziren, o temporada arraunen mitzari nite ziren. Oain, 3 urte aurretik arraunen ibili, eta alare aliatu zin, izabiltzak zeatik handan, baina hoi aladek. Eta gordon, jendia etorri izan are oso indartzu izan nuan, ez? Beti deporten ibilitako jendia, o sokatidan, o segan, o arei jagotzen, ostean ibilitako jende hoi, deportia zana sakilena, zertzan deportia eta suplitzen sakilena, hauen. Beraz, esango dugu, gero danak jarri zenituen arraunean, baina hasiera batean, zuk bi aldetako arraunlariak zenituen, alegia batzuk, esango dugu, zumaiarrak edo, teknikoki eta pixkat itxaso mugituarekin moldatzen zirenak, eta gero indartsu horiek. Pixkate batio, hainbeste aipatzenen batio ekarri zituztenak, ez da? Bai, bertan zaudenak, hombre, teknikok, eta goitek etorri zen jende hoire, uak jendia arraunen errexarri izan da. Ni etxai gaur guain ikuste izkiti, nik enero alden da arraunenia, traineru guzteia joe bate iteiek, eta arraunenak egena da negozikit. Orduan ikustuan da bat arraun altzata, bestia txirri biztina, bestia ze emate zinarak, ez da tegini jode, honez inpiz bat emateik, ez? Dana etzediketete. Baina, bueno, errez moldatu zen jendia eguan. Erraz moldatu, pentsatzen dut, giro ere esan duzulago, bikaina zenutela zuen artean, hori altzen sekretua inondaritzarena. Nik uste behietz, gehien bapai, alkarrekin, ondo amatituan, etxixo nola alkarrekin imiridikan, ezuan, igual oain problema gehiago aleonguek, gehiago irabazten ipaino, eta gehiago tira berdeko, zean igual zailu izango egin moldatzen. Orduan izuan problema, orduan jendia jutu gan arraunea, afizio gatikan, eta deportiteko. Lauro baita batean, Zumaiako lehen urte entrenatzaile gisa traineruan, orduan, zeuk esan duzu, garaipen bat edo beste, bai, Bilbao bat irabazi zenuten okerrezpa naiz, eta Kontxan bigarren, lehen igandean kaiku giru segundu zuei, eta bigarrenean, kanpoko balizan, aurretik zineten. Gero, barurantze, hortxe, ies egin zuen bandera ark. Bai, nik usteetan, esperientzi falta desentia bagen nula, ez? Aurreneko estropa irabazi ginen, Bilbao irabazi ginen, kontraren logat, Bilbaokoa, eta irabazi ginen. Eta gero Kontxan, aurreneko estropan, usteit, 3 segundo atzetik uste ginela, kaikukin. Eta jo, ziagogan, 2 erdia segundo aurretik izango ginen, 10 bat, bentak handik egin. Jende asko, geha banderi ebazit, ez hori ikustezin. Baina, bueno, buelta oso emertzin, da, olatu batzuk, bi olatu faliatu genizkin, da antxe pasagitxun. Ustei segundo batean, atigu irabazi zuela, o gu aurretik, etzin nola, zain nago atzen nuen. Bueno, kontu da, urte hartan Kontxan bigarren, kaiku indartsu bat ondo estututa, eta gero pixkanaka, ikusten zen, Zumaiora bazetorrela, eta etorri zen, gerora etorri ziren garaipenik esonatuenak. Bai, bueno, gero 82an, kaiku ekipo oso fuerte itxegan, da errez dominatu zein temporadan, gu 82an bigarren puestoetan ibiltze ginen, baina, bueno, kaikukin bentaka desentiakin gure aurretik gunan kaiku orduan. Gero bai, handikan aurrea, bai, 83an, da 4an, doitan etorrituan beste irabazteko posible horiek. Arraunketaldetik zer, esan nahi dut, garai hartan zuen txalupa ikusi zutenek esaten zuten, asko etzaten zinetela. Hori zuen ezaugarria zela, alegia bukaera ondo bilatu, asko etzan, hori zuen marka omen zen, esaten dute ikusi zutenek. Bai, gu beti nik itekin un arraunketa, emanin, bestela nitxakan bestetako zeikan, hori itekin un arraunketa, eta beti arraunen, orduan patxi zarazu bat, altxarri eta biltzen duen tekniko bezala, eta beti luze, eta eta gero teknika aldetik baino gehiago, perparzio aldetikan, usteiat, salto gehiago ingen nula, Zumaian lehenu itezan entramentuetatik gu junginan itezionak. Hor netzeko horre hona salto jaun dira. Gero, Claudio Etxeberria gorrilla ere, funtseskoa izan zen patrontzalanetan, arkeri izango zuen bere meritua. Bai, bueno, arraune egin itxakin, ondo gabiltzala, eta pixkat jendiak eskatu eta itxon patroiakin, ez? Patroia bai, gu arraune ningo jau, baino patroiare konbientzekoan nahi du, eta hor, ez da pixkat ibili ginen. Eta, bueno, patroia erbezue, patroia baseok, eta zehan, da komentatu ginen, da ekartzeko deitu genitxon, da, bueno, guztua junuan, da hori biliguan. Urte historikorik baldin bada Zumaian, edo Zumaiko arraun kontu eta meintzat, 1994 da.
jokoan izan dago, bandera guztiak irabazi zenituzten, oraindik ere indarrean dagoen marka da, alde horretatik. Hori ikaragarria da. Bai, ikaragarria dek, eta iten oso zaila gainea, ez? Nik uste dut orduan eskenula pentsatu rein hori inbertzanik handa, estropat, azkenen, estropat jogatu dutan egite bazin nizkiu. Ez, horta helatu ginen. Baina ez hoi pentsatu dut junda, Kontu etzen duten eraman. Ez, ginen gumitzatzen akordatu egiten, zenbat estropazian, da zenbat korritu ginitun, da zenbat irabazi ginitun. Baina, gertatuan, berdik, potentzial berdik, baina suerti ere berdik. Orduan bitan da bakarrik izeteituan, bitan detan adiren txitxillo zego, behin irutan dezkio, gaur estropan igual, beste tandatik gane estropat irabaziloik, igual diren aldaketakin, balizakin bai. Dan egire bastiak gaur oso zalik uste jat. Baina, egia da, sorte ere izango zela tarteko alde hortatik, baina gaitasun ere izan behar zuen derrigor, Txalupark. Kalidadea bazuen. Dudik ez, gaitasunik espalimakak dan egire basti imposibiliadek, ez, da igual erdik irabastiare bai. Gaitasuna pasitxo, baina alde hortatik angio suertiare berdula, esan jat, suerte handik pixkat berdula. Gainera, ondo jakina da, gauza bitxiak edo kontuan hartzeko gauzak ere lortu zen dituzela, urte hartan esate baterako, 24 orduren barruan, 3 estropa irabazi, Zarauzko 2 eta Portugaleteko okerrezpaldin naiz. Eta horrez gain, goizean, Galizian, Teresa Herrera estropa famatuan Koruñan irabazi, arratsalean Kastropolen ere bai, Asturiasen, mugan, eta Kastropolgo marka urte askoan egon zena ezarrita. Goiz eta arratsalde 2 garaipen hori ere, gaur egun ez diralako ikusten. Ez gerresa, ez. Orduan, ez ate, gauza hautzen da, geho Bilbo hauen beste estropa hogatzea. Eta bila tan egira egin iskin. Eta geho Kastropolioko egatzen hogainea, demoale txarra tokatuan zean Galizin, eta 3. zego gane, txekita 10 segundo atzetik gozar ginean, azkenen irabazi ginen nua. Eta jo atzalden Kastropoliak juteko, eta mutilak eta autobusen jun, eta ikurrin hartzen niko txiak egin beste direktu bat egin gatu, eta ikurrin hartu, eta gobra izarea jun ginela, eta anedoto horiek ez. Baina, hoi iteko izan dekena potentziala ere berdik, eta bagin itxekan, aldaketa batzukin, da abar, da potentzia bagin itxekan. Gero dana ondo ateuan, da, ondo ateatu ondo kontatzek ez. Igual gero beste batzuk galdu bagin ditu maren, kulpei baino, ondo atea zan ba. Potentzial horren barruan, egoten dira, estropadai nola abiatu, nola ekin, ze estrategia erabili, zu ezertzineten, txikitzera irtetekoak edo pixkanaga eroriko dituk pentsatzen zutenak? Ez, normalen ateratzen ginen estropak buskatzea, ez? Ni beti ezaten itxen, albali madeu, basako potentziala eta zeatik ez aurretik ganin, da geho ibiliko atxuk, gehonen arroket hartu, eta aurretik juteana beti errexo jutek, atzetik duan baino. Atzetik gilditzen maiz, arrongetak galtzeko bildurare behotek, baina normalen estropak buskatza eta etze ginen. Nik uste estropak ginenetan salidatik gania aurre hartut izango ginela. Esan dugu, 1994 Zumaiaren lehendabiziko Kontxako bandera, horrek ze esan nahi zuen herrian, zurrurako, herrian errotuta gainera, ez dakit ze bizi zen, nola ospatu zen hori? Jende asko guatzen hau jende asko zala, eta guatzen hau Baskeitan hori jongeatu ginela gainea. Hori jon hori denen bazkaldu ginean, da gero, betikoa Zumaia aliatu, rezibimentu bat, azean, ayuntamentu jo ginen, da, bueltoi, gogo handitza txitxion, orduan banderi irabazteko, porque aurrek urten izan zian ez da behar egin dabar, eskinen konsegitu, 81 egan txibilit eskinen konsegitu, eta kriston grina txitxion irabazteko. Baina, ari irabazia guztekio ekarri zula beste jende asko gutzizin, jendia haren zaibazitxo, kontxe irabazi, ezuan lehen bezala, oain bezala urte askotan arrun ez egitzen jendia, orduan izatik, eta urte ginoen arrun eutzite joan ez. Eta hori irabazteko ilusio horrekin jendia beste motivazio batekin preparature uste itintzala, eta horrek eman txitxun, herriai uste jode Kristopos hartu zula, klaro, dudik ez. Ez herrian bakarrik, ze kronikak esaten dute, gara hartako kronikak esaten dute, Zumaiara txalo jotzera joan ziren asko eta asko, balen esan duguneran, Errezildarrak, Azpeitiarrak, Zestoarrak, inguru hortakoak ere bazirela. Zaleak bildu zen ituzten, han ere? Bai. Eta gainea ikurruinak indazekin, Azpeitia june izan jun ginen, Azpeituko ayuntamentuare bai, eta han rezibimentu intxitxion da,
nik uste jendia asko bolkatu zala, hor udalalde hortako jendia asko bolkatu zara orduan. Gero, 87an ere irabazi zenuten Kontxan, baina horragien, zeu esan duzuna, pixkat, aldaketa garaitxo batean ere bai, etzen belaunaldi berdina, baina hala ere lortu zenuten, galientzia, 87. Bai. Horria sartu ditu gania, Santurtzere bastante gore etorreuan, Kostapere bai, hor Lasurtegi eta zehoiekin, da 86an usteit, Kostapegire zula. Zeian bai, 6-8 eta 90, iru. Kostapegire zula, Lasurtegi toiek olimpiadetan, da arrunen debiltzianen, da hor sartu iskile mundialdeate etorita, eta guk bigarren usteit ingen lorte hartane. Bigarren aurreneko baino iskile baino. Esan dugu, kostazitzaion Zumaiari lehendabiziko Kontxa ura irabaztea. 91ean, Kaikuren zera hartan, estropada hartan, estu eta larri, baina haiek aurretik. Gero, 93koa ere, sonatua izan zen, favorituen artean zineten, baina lehen igandean ontzia gurutzatu edo erabaki hori hartu zenuten, beste batzuekin batera. Orduan ere, urteura markauta geratu zen pixkate, Zumaiaren imaginario kolektibo horretan. 93 hori. Bai, eta hoendik goldetzek jendia, batzuk esaten jepa, bueno, ondo ingenula bestatzu, bere ikaski ingenula bestatzu. Nigaren penik etzakat ordu nintzana, bueno, inuan da alauan. Baina gauzak ondo rekapilatu bali ditu, eta ondo imaginitu, ba igual korritu ingo ginen, ez? Igual korritu ingo ginen. Irabazi ingo genuen eskenon, jokatu ebetxiko esateikan. Nik uste posibilea da hundik eskala irabazteko. Baina ni horren arraunen iblitu jendia duten, baina zautzen irabazi egin nizuen aurreko joanen, eta bueno, zauzko estropak egin Donostiako asko markatzezin. Baina nik uste horren posibilea hundik eskala irabazteko, eta irabazi ingo nulare bai dutxe zaiak, orduak hartako komentatzen eta bizka begitxau den da. Baina bueno, geho urteguan ni uste, han eskorritu bak urrun urteako, beste motivazio eman ziula, jende asko arraunen segitzeko. 93ko gertakari hark, ez da nik Zumaiar batekin da bestekin hitz egin da, eta piztu baltzuen hori horrekiko alako zera bat Zumaian. Alako, ez dut ezin ikusi esango, baina pike pixka bat sortu baltzuen. Bai, dudik ez sortu zula. Orduan, pixkat ez haunde jare, bai gainea, ez. Baituan alde batea eta bestea daneko jendia zitxion. Baina, bai, horrek sortu zin. Ni ez izaten, hori jo kulpa zanik, beste zanean, kulpa ziren albitrok, ez? Irik sartzen maile barrua, bueno, barru nua. Eta gero gauzak ondo ingin ditu, gaizki ingin ditu, nik etzagat penikan horregatikan. Eta hori esaten jat, igual urte hartan irabazi bagenu, 83an irabazi genuen, 84 ingin ditu nahi eskin ditu lehingo, ez? Egia. Bueno, 40 urte igaro dira, 40 baino pixka gehiago, 84 urte hartatik, baina egia da, orduko oihartzunak iraun egiten duela. Zumaiako zaleen kamisetetan, ikusi izan dugu, kamiseta gorria, elastiko gorria, 1994 idatzita, hori orain urte gutxi ikusi dugu. Eskaparateren bat ere, azken bolada hontan adornatu dute garai hartako goraberen arira. Beraz, urte historikoa izan zirela, ezingo da zalantzan jarri. Dudik ez, historiko izan zela. Baina geho, Someria kontxok banderik txitsakan, aurreneko ikurrin nahituan, aurreneko beti ilusio gehiago ditei horrek ez. Ez izaten lauri eta zazpigo itzun ilusio egin, aregin txitxun, baina aurreneko horrek beti gehiago iteik. Eta jendia estropa haiekin da gehiago gainetik anoain, intzen nuen rekorroi zehan da. Oain gehiago aitatzek orduan baino. Estropa guzti iretzuen da, oain uste datoi gehiago hendikan aitatzela, orduan oain gehiago batzala, indakoi. Xabier Lauzirika, Estrobo, zena, hemen Euskal Irratian urte askoan aditu aritutakoa, eta beste zenbait komunikabidetan ere bai, ark orain 25 urte idatzitakoa da, historiako talderik onena. Ez zitzaion turbodeun, hori nik egiten dut, ez zitzaion turbodeun alferrik deitzen ontziari. Historiko onena hori zailak esaten ez. Oso garrile ona zala bai, eta denpa onak itzizile ere bai. Traineru askar gute zala, ni etxakeiat oaingo arraunakin, oaingo embarkazioekin da zenbat askarro genuken. Oain irutze zaila, fizika aldetikan asko ze jendia preparatuko dol orduan baino, deporte gauz guztitan. Gu orduan ondo prepatu ginen, gu orduan ia pixkaten fizika aldetik ondo prepatuta ginen. Baina onena izan dan, kaikuk izan txikin urte honak, traineru on askoa bai, hori joke bai, honen hasi izan da, beti dude izan. Garaian garaiko ez da. Bai, beti dude guekor. Gero, urteek igaro ziren,
beste urte batzuk etorri ziren Zumaian, horko urraparretan ibiltze hori pixkate amaitu zen, baina zuk entrenatzaile segi zenuen, eta guztira 30 urte. Bete zenituen entrenatzaile. Marka da hori, Bai, toki batean ibiltzeko gehiagi igual, ez. Nik uste dit, oain pentsatuta gehiagi luzetu nula. Toki baten, omeste urte pasatzia, netzako ez tegona. Hori bili ginen, porque urte honak izan zianen, bueno, guztua, eta segi, eta gero txarra bizkat etorri zen, eta bain utzi inbealde, bizkat aber segi. Eta gero azkenen utzi nuen ere, bueno, azeten sartu ginen da ordu utzi nian, baino nik uste urte gehiagi diala klubaten euteko. Kontu, zuke 30 urte hori egintzen dituen, era guztietako kontu ikusiko zenituen, onak, txarrak, politak ere pentsatzen dut. Kontxan berriz ere, izan zen Zumaia 2001ean Getariarekin bat eginda, eta ordukoan nik Getariako gaur bat izaki oso gertutik bizi zenuen ura, eta ilusio ikaragarria piztu zuen, kanpoko arraunzalentzat bai, eta 2006an ere uste dut, eta zazpian ere sartu zinetela. 6 edo zazpi, orain gogoratzen, eta orduan, zeuen semea eretzen urruti biliko, tostartean izango zen. Bai, 2 temporada iruntxizkian. Etzeki ze urte zan, 2006 zazpila, eta Getariak genibili ginean urteuare bai, urte bastante ona gainea, kontxan 3. o 4. zein genuen, urte ona izan nuan. Getariko arronlaia treniaile bat oso ona zitxon, Zumaian treniaile bat ondo biltzeuan, handik gaurea bizka falta genien ez, da bueno, akordio bat eliotu dituan da, urte ona nuan. Eta gero guztia, 2006an zala beste bat, klasifikitu genea, 6 igual izango guen. Horre, astieroren gora bera ura gertatu zenen, kasik gau ez amaitu zen zera hartan, zelkatz estropa hartan. Ondaro bilakapo gehiatu zala, eta gobarrua sartu. Aurreko urtean irabazita, ondaro bila. Bai. Eta bueno, orduan jale bat jekin da bizkat eliminatorio estropoi uste normal etzala jun. Ondaro bila normalen barru neomerzian, da kanpo gehiatuen, baina bueno, semia barru nuan, da beste ilusio batekin, bai, ez? Gero, 2011 arte luzatu zenuen, Zumaiko zera, ibilbide luze hori, eta nabari edo kanpoti ikusi duguna da, arraunari asko atera dituzula, tarte horretan. Zumaiko arrobiak jende asko atera du. Gero, gaur egun ere, beste klubetan, eta irabazten oraindik ere, esate baterago Elortzaren zera datorkit, Orion ari dena, edo Aristibera, horiek guztiak, kasik zure eskutatik pasatagoa dira. Bai, Aristi, nekin debutotu zin, dagoatzen gainea, Pedreñako estropa baten. Eta orduan uste gainea fitxa, edadi etzule ematen. Juvenila izango zen. Juvenila oendik handa fitxetzeki zehose ingin imintzatekin, eta nola korritu zuen, Pedreñan debutatu zin, noi goatzen hauk. Eta Elortzare bai, Elortzare gukin aziuken, arraunen, eta oain bitiak hori jontzabiltzak ez. Eta bueno, Zumaiako geokanterako, Getarine bazabile beste bat, etxanit, ondarru bine bai, bestean aia. Bianaiak, matxineta anje. Eta bueno, lau goz bazaude mintzat hor da biltzu. Zean Donostine bai. Erlete, bai. Erlete, Donostine bai. Eta bueno, bazio, Zumaian, arronlai asko ateradek. Asko ateradek. Zumaian, estimatua zara, hori dudaz kanpo dago, ze entrenatzaile egin zenituen urte hori ez gain, herrian bertan harakin ere izan zara, urte askoan, eta Santelmotan ere omenaldi bat jaso zenuen. Herritarren aldetik bertso eta guzti. Bai. Guatzen hogei. Eta bueno, ilusio hundi intentako zebatuan gaina, ez? Ena honi guztoa juten eizen toko gita, baina, bueno, egun hartan guztoko ninoen, bertzolai tarten da zean da ambiente politio nuan. Eta guatzen hau hori joko jendiare juntzala gaina, zea homenak harta, eta bueno, guztua pasa ginen. Arrauna, esaten baldin badugu, edo entrenatzaile ibilbidea esaten baldin badugu, zer egin geratzen zara? Zu nola laburbilduko zenuke ibilbide luze hau? Nik arraunen pasaizkitan etikan, ez? Ez urtetan normala, urte osonak, urte txarrak ebai, erdipurlikok ebai, baina gehienak gelditzen naizenadek, arraunlai asko, etorri berritatik, eta eakutzi inditula, arraunen, ez igual kontxe irabestekoen biria batzui bai, beste batzuk ez ditu gorrean joa baina indeten launtartia. Nik
ez dituzte nekin ibilean arroli bate, baziego eta kasoin egutzi egitenik. Normalen gehienak kasoin goziek. Eta, bueno, ni uste dut ondo ikusitan nola. Ederki, gauzak ondo egin dituzunaren seinale da hori. Luis Mari Olasagasti, Lucia, mila esker, gaur gurean izateagatik, placer bada, arraunan alako ibilbide egin duen baten hitzak biltzea, eta segi, arraunaz gozatzen, eta eskua botatzeko esaten dizutenean, kasu egiten, eskerrik asko. Bueno, saiatu batzuk. Venga, eskerrik asko zuei.